Kaixo, batuketak eta kenketak egin ondoren, orain biderketak eta zatiketak landuko ditugu. Nere ustez, errezagoak dira. Hortarako, taula hau jakin behar duzute, eh? Balio du biderketarako eta zatiketarako. Baldin badira bi zenbakiak positiboak, emaitza ere positiboa da. Baldin badira biak negatiboak, emaitza positiboa da. Aldiz, baldin bada bitako bat negatiboa, hau da, baldin bada positiboa bider negatiboa edo negatiboa bider positiboa, emaitza negatiboa da. Orduan, egiten da, bidertu bere balio absolutua eta ondoren zeinua jakiteko zein den, esan, zer dira? Zeinu berdinekoak dira? Orduan, positiboa. Zeinu desberdinekoak baldin badira, negatiboa. Eta hortarako egingo ditugu ariketa hauek. Hasiko gara lehenengoarekin. Lehenengoa biderketa bat da. Esan dugu balio absolutuak kalkulatu behar ditugula, eh? 6 eta 3. Goazen biderketa egitea. 6 bider 3, 18. Zenbakia badugu. Orain falta zaigu ikurra. Zer dira? Berdinak edo desberdinak? Desberdinak, ezta? Beraz, negatiboa. Bigarrena, zatiketa bat da orduan balio absolutuak zatitu egingo ditugu. 36, zati 9, 4. Bigarren galdera, zer dira? Berdinak ala desberdinak ikurrak edo zeinuak? Berdinak, orduan, positibo. Jarri dezakegu horrela, edo utzi dezakegu horrela. Guk normalean nola utziko dugu, ez diogu plusa jarriko, emaitzea behintzat. Hurrengoa, biderketa bat da, orduan, balio absolutuak bidertu egingo ditugu. 11 bider 2, 22. Ikurrak zer dira? Zeinuak. Desberdinak, bai, beraz, negatibo. Hurrengoa, 6 zati 3, zatiketa bat da, orduan balio absolutuak 6 zati 3, 2. Ikurrak zer dira? Berdinak edo desberdinak? Berdinak, beraz, positibo. Hemen hirukoa dugu, orduan nola dian biderketak eta zatiketak egin behar dugu ezkerretik eskubira. Lehenengo balio absolutuak, orduan, 10 bider 5, 50, zati 2, 25. Orain ikurra dugu. Bi hauek zer dira? Desberdinak, ez da? Orduan, bi hauena da negatibo. Bider negatibo, barkatu, zati negatibo, positibo. Orduan, ez dugu jarriko. Badago beste truko bat, baldin badaude bi negatibo segidan edo saltuta berdin du, anulatu egiten dira. Bi negatibo baldin badaude, plus jartzen da. Horregatik hemen, nola bi negatibo daude, plus atera zaigu. Hurrengoa goazen balio absolutuak kalkulatzea. 2 bider 3, 6 bider 2, 12 zati 4, 3. Orain falta zaigu ikurra. Bi negatibo esan dugu, anulatu egiten dira, bi hauek anulatu, orduan, ja, kendu egiten dugu eta plus bihurtu delako. Hau ere plus, seguraski emaitza negatiboa aterako dela. Goazen konprobatzea. Minus bider plus, hau da, minus. Bider minus, minus bider minus, plus ateratzen da. Eta plus bider minus, minus. Hurrengoa balio absolutua da, bat, bider bat, bider bat, bider 3, zati bat. Ba, bat, bider bat, bider bat, bider 3, 3. Zati bat, 3. Orain goazen ikustea plus ala minus den. Bi hauek zeiten dira, minus bider minus, anulatu egiten dira, plus bihurtzen da. Orduan, kanpora. Bi hauek zer egiten dira? Minus bider minus, plus, kanpora. Orduan, hau dena bider minus, hau dena da plus bider minus, atatzen da emaitza minus, desberdinak direlako. Hurrengoa, balio absolutua, 12 zati 6, 2, bider 2, 4, bider 3, 12, bider bat, 12. Goazen ikustea zeinua edo ikurra. Minus, zati minus, plus, fuera, hau da, ja, plus. Hemen dugu plus, plus jarraitzen izaten, eta gero, zer gertatzen bi hauekin? Minus bider minus, plus. Dena plus bihurtu da. Orduan, 12 izango litzake emaitza. Eta zer gertatzen da berreketa direnean? Ikurra jakiteko, eh? Ba, lehen egin dugun bezala, binaka plus bihurtzen dianez, minus bat, bider minus bat, bider minus bat, bider minus bat, 10 aldiz. Zenbat minus bat ditugu bidertzen? 10, ez da? Binaka kendu egiten dira. Orduan, nola bikoitiaren pareak den, bikoitiak, orduan anulatu egiten dira denak, eta orduan gelditzen zaigu plus. Aldiz, kasu hontan, minus hamabost, barkatu, ber hamabost ditugu, binaka, binaka anulatzen joaten dira, baina bat gelditzen zaigu ez dela bihurtzen positibo. Orduan dena bihurtzen da negatibo. Esan nahi dut. Baldin badago goian bikoitia, plus gelditzen da. Bakoitia baldin bada, minus. Zer gertatzen da positibotan? Berramar. Berramar, plus bider plus bider plus, ezin da negatibo izan. Orduan, plus baldin bada oinarria, beti da emaitza plus. Eta baldin bada oinarria plus eta goikoa bakoitia edo inparea, zer gertatzen da bat bider bat bider bat 11 aldiz? Hau ezin da izan beti inoiz negatiboa, ze positiboa da. Orduan, hau ere da plus. Orduan, ze kasotan gerta daiteke negatiboa berreketa batean? Bakarrik oinarria minus denean eta berretzailea, bakoitia edo inparea. Orduan, honekin zati hau ikasi dugu. Ondo arte, agur!